Bueno, erabakitzeko eskubidea defendatzen dugu. Eskubide honen aldekoak garagu, Ezker Anitza eta Iratzarriekiren arteko akordioan jasota dago erabakitzeko eskubidea. Eta erabaki nahi dugu demokrata garelako, ez halako arrazoi etnikoengatik edo demokrata garelako eta nahi dugulako jendearen ahotsa entzun, ez honetan bakarrik, beste hainbat asuntotan ere, baina honetan baita. Eta gainera, Europa mailan legalki posible da, eta esan behar da, posible dela erabakitzeko eskubide hau gauzatzea, Europar Batasuneko tratatuko 2. eta 10. artikuluetan aipatzen den printzipio demokratikoarengatik, hortik abiatu gaitezke, baina gure ustez oso argi izan behar ditugu bi gauza. Erabakitzeko eskubidea soilik independentisten aldarrikapena baldin bada ez dela gauzatuko. Adibidez, ni abertzalea naiz, baina momentu honetan koalizio honetan ari naiz lanean abertzaleak ez diren beste pertsona batzuekin. Eta hori da asuntoa gure ustez, erabakitzeko eskubidea transversalizatzea. Eta honela izaten ari da, adibidez, Katalunian, honela izaten ari da Eskozian, Quebecen ere honela izan zen, eta hori alde batetik importantea da. Eta bestetik, esan beharra dago, eta argi eta garbi, erabakitzeko eskubideari min gehien egin diona gure kasuan, Euskadiko kasuan, indarkeria izan dela, eta honela esan behar da, Katalunia, Euskadi, Quebec, Eskozia, diferentziak daude kasu hauen artean, baina zerbait daukate amankomunean, eta da autodeterminaziorako bidean ez dela jarduera armatorik egon, ezta? Eta orduan hau, egin behar dugun erreflexio importantea da.